Gu, Nafarroako gizartearen parte gara. Aspalditik, Palestinarekiko lekartasunean hainbat bide eta taldetatik mobilizatuta dagoena. Gaur, berrirore, urriaren bostean Iruñan egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egiten dizuegu. Manifestazioa Golin zinemetatik aterako da arratsaldeko seietan. Bertan, beti bezala, Nafarroako gizarteko hainbat ordezkarik parte hartuko dute. Hala nola, osasun arlokoek, irakasleek, abokatuek, kirolariek, zuhiltzaileek eta bar. Era berean, Nafarra osoko herri askok ere parte hartuko dute. Urtebete bai daramagu kalera irteten Gazan sueten askatzeko eta Palestina genozidioa amaitzeko. Manifestazioak ez du siglarik mobilizazio hau Nafarroako herritar guztiena izatea nahi dugulako. Herritar guztiak interpelatuta sentitzea eta guztiok ateratzea beste behin ere. Israelek okupazio eta apartheid basati honen amaiera eskatzeko. Nazio Batuen erakundearen batzar nagusiak berriki eskatu duen bezala eta genozidioaren amaiera eskatzeko, Hagako nazioarteko justizia auzitegiak eskatzen duen bezala. Espainiako estatuan 100 mobilizazio baino gehiago egongo dira, eta milaka izango dira mundu zuan. Desmond Tutu bakearen Nobel saridunak esan zuen bezala, bidegabekeria egoera batean neutral irautea erasotzailearen alde egitea da. Palestinak inoiz baino gehiago behar gaitu, ez bizkarra eman. Zatoz manifestaziora, protesta egin, exigitu, Palestinaren alde, Nafarroaren alde, mundu justuago baten alde.